faltsu denen aurka. Justizian dago herrien oreka, askatasunari ez biderik uka. Herri honek bere bidea badauka. Bakezaleak gara, bakea nahi dugu. Bakezaleak gara eta bakea bizi nahi dugu. Ez guan izmaita Madril eta Paris, ez gu otoi zaindu hainbeste poliziz. Ez gu defendatu misil eta guntziz. Ez herri hau zanpa behin eta berriz. Bakezaleak gara, bakea nahi dugu. Bakezaleak gara eta bakea bizi nahi dugu. Ezken guri lanik eta kentzen jarrai. Ezken izergirik lana badut elei. Ez gutiar kapital basatien Egunon, eta ongi etorri guztioi. Urkamendi gainontan elkartu geha urten, eta euriak presente egon nahi izan du, horrek arazo batzuk ekarrik ditu, baina saiatuko geha danon arteko pontzen. Ez alferrik herri oroimenaren gunea egin nahi degulako bertan, aurtengoa hemen da. Leku bat guk gurea kontatzeko. Leku bat zizurkilen azken hamarkadetan gertatuak gorde eta zabaltzeko. Euskal Herriak azken hamarkadetan bizi izan duen indarkeriak baditu 11 ertz. Egia guztiak, errelato guztiak ezinbestekoak dira aurrera egin nahi badugu. Argi dago ordea, Espainiar estatuak ez duela interesik zenbait egia argitara ateratzeko. Zizurkilgo herri memoria taldetik, uste dugu herriti bertatik sustatu behar dugula memoria osoaren aldarrikapena.
gu kontatu behar diegula ondorengoei herri honetan gertatua. Gure kasua Zizurkilen gertatua. Gaurko ekitaldiko izenburua dioen bezala, egitik, bazterretatik, egiara egin behar dugula, erdigune hartu. Herri honetan badira eraileak, eta jarraituko dugu eurentzat egia, justizia eta erreparazioa eskatzen. Baina baditugu errezisteratuak izan direnak, atxilotuak, torturatuak, jazarriak, estatuak eragindako sufrimenduaren memoria osoa aldarrikatu nahi dugu ekitaldi honetan. Egia asko dago oraindik ezkutuak. Herri oroimenaren bidez azaleratu nahi ditugu. Lan hori egiteragoaz Zizurkilen. Gaur, simbolismoz betetako gune honetan, lehen harria jarri nahi dugu egingo dugun bidean. Izarne Zelaia herrikideak kantatuko dizkigun bertsoen ostean, gertuko memoriaren Zizurkilgo ibilbidera lehen hurbiltze bat egingo dugu gaur. Hamarkadaz hamarkada, horretarako prestatuko dugun ibilbidearen barrena ibiltzera gonbidatzen zaituztegu. Estatuaren indarkeriak baditu 11 erpin, ta ertz guztiak oroitzeari nahiko genioke ekin. Torturatuen sarean itzo, bota nahi ditut behinepin. Kontua ez baita soilik minaien, berri nahi degula jakin, baizik zer egiteko gai geran, egin ziguten horrekin. Baizik zer egiteko gai geran, egin ziguten horrekin. Zizurkilek ere pairatu, baitu estatuen bortxa. Memoria oso bat eraikitzeko, ez du ibilbide motza. Atxiloketak, erailketak, bortxaketa edo poltsa. Pentsatze hutsaz uzkurtu arren, gorputza eta bihotza, erreparatu alizateko, oinarria da aitortza. Erreparatu alizateko, oinarria da aitortza. Zaila da errepresioari data bat jartzea. Franco aurretik edo ondoren errepresioa noiz izan zen gogorragoa. Askotan, historiaren epeak inposatuta izaten dira, eta nekez biltzen dute azken hauek herritarrek sufritutako bortizkeria. Guk hemen egingo dugun ariketa honetan, gure herriaren eta bere herritarren eskala edota neurrikoa izango da. Zizurkilen euskal herritarrek estatuak sorrarazitako errepresioaren ondorioz bizitako sufrimentua jaso nahi izan dugu.
Frankismoak gogor jo zuen Euskal Herri osoaren aurka, eta zizurkilen ere frankisten bortizkeria herritarrek pairatu behar izan zuten. Ikurrinaren aldeko borrokan, Burgos auziaren aurkako protestetan, edo eta errefuxiatuekin sustengua adierazteagatik atxiloketak egon ziren gure herrian. Zizurkilen ere, Fraisoron kokatutako Guardia Zibilaren kuartela zegoen. Dakigunaren arabera, bertan ere torturak egin ziren. Batallon Basko Espainol, Triplea, indar deskontrolatuak, hauei berdin zitzaien Franco eta frankismoa hilda egotea. Estatuaren biolentzia klandestinoak izua sortu zuen Zizurkilgo gazteriaren artean. Pertsonen kontrola, gauez mehatxuak. Izua kolektibizatu zen, eta horren aurrean herriak bere burua babesteko gaueko serenoak eta brigadak antolatu behar izan zituen. 1997ko amnistiarekin euskal preso politiko askok askatasuna berreskuratu bazuten ere, herriak estatuaren menpe jarraitzen zuenez, borrokak aurrera jarraitu zuen. 1978ko urtea horren adierazle argia izan zen Zizurkilen. Estatuaren errepresaren beldurrez, hainbat gaztek ihes egitea erabaki zuten. Laurogeigarren hamarkada oso modu bortitzean hasi zen Euskal Herrian, baita Zizurkilen ere. Estatuak frankismoan erreakzionarioak ziren sektore guztiak barneratu zituen. 81. urtearen hasiera benetan gogorra izan zen. Suarez, lehen ministroak, dimisioa aurkeztu zuen. Ondoren, 23F izenarekin ezagutzen den estatu golpea saiakera egin zen. Lortu ala ez, Euskal Herria galtzen atera zen zalantzarik gabe. Loapa legea ezarri zen, eta gure herriaren aldeko subirautzaren bidea asko zaildu zen. Etak, Lemoizen aurkako borrokan, Raian Lemoizeko ingenieria hil zuen. Atentatu honek, urteetan eramandako borrakarekin bat, Lemoiz proiektuaren amaiera ekarri zuen. Testuinguru zail horretan, Jose Arregi Madrilen atxilotu zuen poliziak. Puerta del Soleko Dirección General de Seguridadera eraman zuten, eta bertan torturatu zuten bortizki. Egun batzuk beranduago, Karabantxeleko espetxean hiltzen jasandako torturen ondorioz. Orduan ere, Zizurkilko hainbat herritarrek estatuaren errepresioaren beldurrez erbestera jotzea erabaki zuten. Inoiz ez bada erraza izan, zer esanik ez udalgintzan aritzeko, are eta gehiago alkate lanetan emakumea izanik. Testuinguru hartan, Inaxi Otegi herri batasunaren izenean herriko alkate izan zen. Inaxi beste bi herritarrekin batera atxilotua izan zen.
ostean hainbat presio jasan behar izan zituen. Jon Tapia 1983an Madrilen atxilotu zuten. Mila Erbiti aldiz, Ipar Euskal Herrian atxilotu zuten. Atxiloketak, erbestea, torturak, heriotza, estatua errepresioa azken muturreraino eramateko prest agertzen da. Bidarte demandako atxilo sarekataren ondorioz, etak berrotaratu behar izan zuen bere burua. Baina herri honen historian eta erakundearen lana garrantzitsua izan bada ere, garrantzitsuena herritik bertatik sortutako sugarra izan zen. 80. hamarkada horretan, herriak bere etorkizunaren jabe izateko gaitasuna zuela erakutsi zuen, eta alternatiba demokratikoaren bitartez, beti Madrilera eta Parisera begira egon gabe, herria herritik eraiki zitekeela erakutsi zuen. Aldi berean, estatuen errepresio maila proporzionalki igo zen eta ohiko errepresio teknika guztiak erabiltzeaz gain, ilegalizazioaren bitartez benetako esterminio ideologikoa martxan jarri zuten ezker abertzalaren aurka. Antxon Otamendi eta beste 2 lagun atxilotu, torturatu eta espetxeratu zituzten. Hainbat herriko gaztek, estatuaren errepresioaren beldurrez, etxetik alde egitea erabaki zuten. Tomas Arrastoa, Pedro Galarraga eta Gregori Arregi atxilotu, torturatu eta espetxeratu zituzten. Estatuaren errepresioak bide guztiak erabiltzen ditu. Ez da nahikoa Euskal Herritarrak atxilotzea eta torturatzea. Era klandestino batean baitu, torturatu eta exekutatu egiten du. Jose Lugeresta hainbat egunez desagertuta egon ondoren hilda agertu zen. Oraindik ere Txotxoren gertatutakoa sekretu ofizialeko legearen babespean Estatu Espainolak egia artxibatuta dauka. Ez gara nekatuko Txotxoren kasua argitzeko, behar diren datu guztiak argitaratzeko exigitzeko bidean. Ezker Abertzalea bere osotasunean desagerrarazi nahian egin egunkariarekin itxieratik hasita gainozko erakundek ere estatuaren errepresioa pairatu behar izan zuten. Baina egoera horretan, Ezker Abertzaleak inoz ez dion izkin egin normalizazio politikoaren bideari eta Irlandatik zetozen bakerako haize boladak aprobetxatuz Euskal Herrian inoiz ezagutu ez den bakerako kontsestuzko dinamika piztu zen, Lizarra Garazi hitzarmena sortu zen. Mikel Egibar atxilotu, torturatu eta espetxeratu zuten. Ezaguna egin zen 1888 epaiketak 16 hilabete iraun zituen. 52 laguneko astero Madrilera joan behar izan zuten, oso zigor larriak jaso zituzten. Lizarra Garazi prozesua azken muturreraino iritsi ez bazen ere, 5 urte beranduago Loiolako prozesua martxan jarri zen. Prozesu hau benetako mugarri bihurtu da Euskal Herriko normalizazio politikorako.
Loiolako prozesuaren ondorioz etak alde bakarreko erabaki hartu zuen. Konfrontazio armatuari amaiera eman zion. Erabaki ausarta eta nazioarte mailan ezoikoa izan zen. Erabaki hau alde bakarrekoa izan bazen ere, egoera politikoa normalizatzea gizartearen sektore guztioi dagokigula jakinda, gatazka armatuaren koropiloa desegiteko dinamika martxan jarri zen berehala. Euskal preso eta errefuxiatuak etxera dinamika abiatu zen. 2016tik aurrera preso eta errefuxiatu zizurkildarrak etxean ditugu, baita Euskal Herriko hainbat herritakoak ere. Hala ere, Euskal preso eta errefuxiatu guztiak etxean izan arte borrokan jarraituko dugu. Estatuek sorrarazitako errepresioa argitu arte eta gure errelato propio egin arte lanean jarraituko dugu. Euskal Herria estatu subiranoa izan arte borrokan jarraituko dugu. Izan ere, normalizazio politiko abian dela esaten dugunean argi daukagu, herriaren oinarrizko eskubidea bermatu arte ez dela benetako normalizaziorik egongo. Euskal Herriak bizirik irauteko, Euskal Estatua behar du. Hauxe da atzo, gaur eta helburu hau lortu arte bizirik mantenduko dugun borroka. Euskal Estatu subiranoa. Gora Euskal Herria askatuta! Galdetzen kantua, bertako hitzak Jokin Urain euskal preso politiko oierenak dira, eta berak zenbait galdera luzatzen dizkigu bereziega ilunetik. Horretarako naturalaren zenbait elementu erabiltzen ditu, bere ezintasun eta nahi gabe nolabaiteko erantzuna topatu nahirik galdetzen.